Bederatzigarren praktikan, dadoa erabiliko dugu. Bi modu dauzkagu dadoa sartzeko. Edo duplikatzen dugu hemen dagoen bat, gogoratu hemendik duplikar ematen diot, eta badaukat beste dado bat, eta orain aldatu aldut barruko testua, edo, kenduko dut, hemendik jartzen badut dado, eta bilatzaileari gogoratu galerian barruan nagoela, interaktibai multimedia tokian, bai, arrastaka eramanda sartu aldut dado berri bat, bale? Kasu honetan, hirurak nahi ditudanez berdinak, bale, duplikatuko dut hemengo bat. Baina gogoratu, kolorea hemendik ere aldatu dezakedala, eta testuak eta irudiak txertatu alditugola hemendik. Aurreko bideoan ez dut azaldu zelan txertatzen diren testuak, bale? Osea, testuak, irudiak. Demagun daukagula honelako irudi bat, eta nahi dugu dadoaren toki batean sartu, bakarrik jarri behar gara dado horren gainean, bale? Kursorea dadoaren gainean, eta askatzen dugunean, zuzenean irudi hori txertatuko da. Eta horrela sortuko dugu gure dadoak irudiekin. Bueltatuko naiz praktikara, hau ezabatuko dut, eta orain duplikatuko dut dado hau. Horretarako, hemen duplikar. Badut orain hemen dadoa, eta orain barruko testua aldatuko diot. Horretarako pestaina honetan eman, eta hemen aldatuko dut testua. Ark. Eiek. Zuek. Zuk. Guk. Hau eginda dagoenean, itziko dut, eta badaukat prest nire jolasa egiteko.